egiten da lan pertsonaiekin? Pertsonaia guztiek propietate edo atributu batzuk dauzkate lotuta. Hala nola, izena, tamaina, eszenako kokapena adierazten duen norabidea eta bar. Propietate horiek ikusgai daude pertsonaien laukiaren goiko aldean. Hona hemen pertsonaiaren izena. Oso garrantzitsua da kodean ikusita soilik uler ditzakegun izenak aukeratzea. Hala, programatzailetan errazagoa da kodeak zer egiten duen jakitea, begiratu batez jarraibide jakin batzuek zer pertsonaiari eragiten dioten ulertzen badugu. Pertsonaiaren isa eta i koordenatuak eszenan daukan kokapenari buruzkoak dira. 00 koordenatua eszenaren erdian dago. Hemen beste bi botoi daude. Pertsonaia eszenan erakutsiko den edo ez markatzeko. Eszena oso korapilatsuetan aukera baliagarria izan daiteke eroso lan egiteko. Jarraian pertsonaiaren tamaina dago ikusgai, zer norabidetan bideratuta dagoen adierazita. Scratchen 0 graduak gorantz dira. 90 eskuinerantz, eta horrela hurren ez hurren erloju orratzen norantzkoan. Pertsonaia bat haren propietateen edo kode blokeen bidez aldatzeaz gain, beharrezkoak diren beste eragiketa batzuk ere egin daitezke. Pertsonaia bat erraz ezaba daiteke zakarrontzi itxurako ikono honekin. Gainera, saguaren eskuineko botoiarekin klik egitean, menu zabalgarri bat agertzen da. Pertsonaia bikoizteko, esportatzeko eta beste proiektu batean kargatzeko eta ezabatzeko. Eta pertsonaiekin egin daitekeen azken oinarrizko eragiketa proiektura pertsonaia berriak gehitzea da. Horretarako, katuaren ikurraren gainean, sagua jartzean agertzen diren ikonoak erabiltzen dira. Lehen ikonoarekin, ordenagailuan daukagun pertsonaia bat kargatu daiteke. Bigarrenarekin, sistemak liburutegiko ausazko pertsonaia bat gehitzen du. Hirugarrenarekin, pertsonaia zuzenean marraztu daiteke Scratchen, naiz eta zail samarra izan daitekeen. Eta laugarrenarekin Scratchen liburutegiko pertsonaia bat aukeratu daiteke. Asko daudenez, behar duguna ote dagoen bila hasteko lehen tokia izan daiteke. Informazio guzti honekin dagoeneko hainbat eragiketa egin ditzakegu Scratcheko pertsonaiekin. Ikus dezagun orain nola pertsonalizatu gure programetan agertu behar diren elementuak. Pertsonaia bakoitzak hainbat itxura desberdin dauzka. Itxura hori bloke jakin baten bidez alda daiteke. Aurpegi alai batetik aurpegi triste batera aldatuta adibidez, kodearen bidez. Itxura horiei tankerak deritze. Horiekin lan egiteko pertsonaia hautatuta izan behar da, eta tankerak erlaitzean egin behar da klik. Hemen goian. Orain, ezkerrean, pertsonaien laukian hautatutako pertsonaiaren tankerak agertzen dira. Hemen ere, katuaren gainean sagua jartzen badugu ikono batzuk agertzen dira. Liburutegitik tankerak kargatzeko, tankera berriak marrazteko, ordenagailutik horiek kargatzeko eta bar. Tankera bat aldatzean edo berri bat sortzean, hemengo leiho grafiko honetan kargatzen da, marrazteko eta eraldatzeko hainbat tresnarekin. Praktikatu eta ikertu zuen kabuz, pertsonaia baten itxura zein erraz aldatzen den ikusteko, marrazkia tankera leiho honetatik aldatuta. Gure aplikazioa pertsonalizatzeko beste aukera interesgarri bat hainbat soinu erabiltzea da. Pertsonaia batek ere soinuak dauzkalotuta tankerarekin gertatzen den bezalaxe. Kasu honetan, pertsonaia hautatuta dagoenean soinuak erlaitz honetan egin behar da klik. Ikono hauekin soinuak erantsi daitezke. Lehenengoarekin ordenagailutik, bigarrenarekin ausazko soinu bat kargatzen da, hirugarrenarekin zuzenean mikrofonoarekin grabatu daiteke, eta laugarrenarekin Scratcheko soinuen liburutegia irekitzen da. Erdiko aldean, saguarekin zati bat aukeratu alden uinaren forma dago, eta soinu aldatzeko kontrol erraz batzuk ere. Tankerekin bezala praktikatu eta ikertu zuen kabuz aukera bakoitza, nola funtzionatzen duen egiaztatzeko. Batzuetan, uinaren zati bat hautatu beharra dago, hemen behan aplikatzen den efektuak funtziona dezan. Honekin, amaitutzat emango dugu pertsonaiekin lan egiteko moduari buruzko bideoa. Oso eragiketa errazak dira.
Baina lan arduratsuak eta sormenak alde handia eragin dezakete proiektuen artean.